eguna etorri. Goitian bertan, aurten, 15 kasuren berri izan dugu berdintasun kontseiluan. Datu ikaragarri honi ezkutuan gelditu diren beste hainbat gehitu behar zizkionari. Errealitate gordin honen aurrean, ozen eskatu nahi dugu guztion parte hartzea. Familia, lagun, bizilagun, ikastetxe, instituzio publiko eta abar bezala. Guztiok dugu geure eguneroko bizitzan egoera honen aurrean ekiteko ardura eta aukera. Guztion indarrak batu, lortuko dugu